Atzaldeon Txoriene, atzaldeon Zigoriturrita jauna. Atzaldeon, Patricia Vitali, ondo, urtezkotako. Ez besti esan dakotzu. Ondo, a ver, sukaldari bat, ez da ikin ezautu zuen, baina sukaldari dira olako beti erre markak eta holan labean sartzean, da olakoak, oin egia esan, neko desente gutxia dauzkadala. Mendixan markakin, bizikletan markakin, ointxe sukaldaritzan markakin, Pillo, niri txikitan 12 urtekin regimenean jarri zidaten. Bai? Bai, oso potolo nengoen. Eta eraman ino hemendikura eta esan zion zendagilea nire hemen. Bueno, aurrena regimenekin hasi baino lehenago, betetzen duzu bainera merkominakin, sartzen duzu semean barruan, beratzen egiten duzu denboratxo bat, eta ero ataratzen duzu eta hartze zara dietak. Beti basoan ibiltzen ditan, sasien urratu eta... Osa, txikitatik izan den gauza bat. Klasiko handi bat. Oso ondo. Klasiko handi bat egin bidugu, apur bat, aldaketa desentekin. Eta klasiko hau da, dilistak. Lenteja gisatuak. Eta, egingo ditugu, David Muñoz erara. Zein da hori? Holan, txartotatema da, bere egutako zaberroa. Vale. Eda sukaldari bat, Michelin izarrak eta asko ditxuna. Kresta hori. Horre bai, txerri pila bat dauzka holan irudi bezala bere jatetxian eta, holan krestadune txerrixak. Eta, konfinamendu garaian, errezeta hau inzamen bere Instagramen, eta nik, errezetea hartu da zen dut. Asmakizunak txorinera ekarriko ditugu, aber zelan geratzen dien. Eta zeintzu di aldaketak ero, zelan dira dilista berezi hauek? Badie, dilistak otarrenxkekin. Dilistak otarrenxkekin, eta segitxoen esangotzuz nola itxen dien. Lehengo txerri tomatiak erritxik moztu, eta patata eta zenarioak lauki txikitan ebaki, eta dena gehitxu dilista batzuei, dilista lehorrak. Horrek oiasko saldakin estali, eta 45 minutuz egosi. Gero horrei botakotzau gauza desberdinak. Alde batetik, otarrenxka garbitxuko, buruak berakatzek egiten, eta jerezko arduakin kosinauko, eta hori diliste egitxuko. Beste sartagin baten, kurria eta kominua txigurtuko, eta txigortuta dauenean, ospina bota. Ondo naztu, da hori lentejei bota. Eta gero beste sartagin baten, gurina urtu, tomate saltxa bota, eta azkenik menda ostuak txiki inja, kaiena batekin, bikin, irukin, laukin, hori joango gara pentsatzen, hori gehitxuko, eta bukatzeko dilistak zutik enduko ditugu, eta gero otarrainxken gorputzak gehitxuko ditugu, kosinatzeko dana batera. Hor, buruak esan dozu erabile barri juzuna? Baina buruak kendu inbitxute. Gero atarengo ditu. Bai, gero ataritzen dira. Eta gero ataritzen dira. Bai, gero errestan bukaeran, hori iztote baina bai, gero kendu ditugu. Eta ekarri nire koiaria, gaur bai? Piperminena. Ze, nik aukera ditutxut, 3. Bai, 3. Nik uste ondo egongo diela. Zenbat ilistak gramo dauzkazu? 250. 3. Bixi, olako eguraldiak inda fresko eta iten duenean, behar izaten da pikante pixka bat. Bai. Pixka bat. Eta ondo etortzen da pixka bat berotzeko gorputza. Hori da. Orduan, nik ez dakit, zuk beratzen dituzun dilistak nik, babarrunak eta txitxirioak bai, baina dilistak badauki hain azal fina eta segitxuan itxen dio, da orduan, inoiz ez ditu beratzen. Dilistak inoiz ez. Dilistak beratu gabe, neurrian 3 aldiz bere ura jarri, eta fenomeno iten dira, ordu erdi, 40 minutu asko jota, eta fenomeno, ez da, ongo da jendea beratzen ditula, eta egia da beratzen badituzue lehenago egiten direla. Baina hori berdina geratzen da arrozarekin. Arroza nahi baduzue askarrekin, jarri zazue lehenengo beratzen, ordu pare bat beratzen izan, eta ero arroz hori kosinatu. Ikusiko zuen nola, askarrago egosiko zaigun. Orduan, presakin ero ibili behar bazaete gero janaria prestatzeko garaian, beratzeana bada teknika bat. Eta ero jendea beba egiten duena, txitxirioekin da jendea zagoa, baina beratzen jarri behar dituzu ero, nire dauka lagun bat inigo, berak egiten duena, agian txitxirioekin behar dituzu, ero babarrunak ero. Hartu eta 2 kilo bat beratzen jartzen du. Behin, 12 ordu beratzen izan da gero, hartu behar dituenak egosten ditu eta besteak paketetan jarri eta izosgailua sartzen ditu. Orduan hoieia beratuta daude. Eta besterik ez duzuin behar, lapikoan jarri eta egosi. Lapiko askarrean bada, 41 minutu, holan gutxi gora bera, ero berta goz. Horrek balixo dau? Berdin. Eta izosgailuan gordetzea, bada teknika bat. Ondo behitu, enak isen. Eta babarrunak gordetzeko, babarrunak oin, aletu baituzu ez, udako babarrunak. Jaso eta hori, oso ondo gordetzen dira bai, izosgailuan. Gaina, bakizu, babarrunak batzutan kokoa egiten diakie. Balako poltsatxotan sartu, izosgailukoak, eta ez da, etxean zema lagun zaeten, 4-5 lagun bazaete, 500 gramoko paketeak, hartu, jarri, izosgailuan gorde, eta behar duzuenean atara,
eta listo. Nik banakixen, bueno, astu inbajatzu beratzia olan, lekaleren bat, aldosun hain, da ur beruan sartu. Azkarra, lehenago hidratatzen dira. Mikrouin labian ura berotu, eta gero bikarbonatu golanko jaratxo bat, gehitxu, eta hor beratu, 8 ordu biharrean, aldozu, bitanin edo irutan. Nik, egia esan izan dut, oin berriroa jarri hasi naiz beratzen, baina gonaiz denbora luzean beratu gabe ezer. Piko askerrean, eta denbora gehiago behar du, noski, baina berdin iten dira, eta luzatzen da egosketako denborak, baina, bueno, gaur egun, energia dagoen presioetan da, hobeto da beratzia, beratzen jarri, eta gero hori. Eta normalean ura aldatzen dira, batzuk ez diote aldatzen ura, beste batzuk bai, hori jana izuna. Eta bikarbonatuana hori guri hostelaitza ikasi genuenean, erakutsi ziguten truko moduan, biguna laguntzen zuela, gehiago biguntzen. Nik ez daukate oitxuraik, kondutan izan bikarbonatua botatzen badiozue, bikarbonata gatza bada. Orduan, hor gatz gutxixio bota gero. Pixka gaztu egiten duelako bikarbonatua. Bueno, oinarte izango da lenteja gizatu normalak. Adibidez, bota bitzat, azenarioa, patata, gero tomatiak, eta gero estalebiot oiasko saltzakin. Ura biharrean emoteko lan zapore gazixa. Nik oiasko salda, amen. Bai, hor, bat induzu, reduzitu induzu. Bai, hori da. Jo, lengunien bat izu pasan jaten, eske, naz tuntuna, joan nintzen arrasatera. Bai. Eta nire neban etxera. Eta berak, zaukan frigorifiko bera etzauen etxian. Eta orduan, ni bakarri ninguen, eta zaukan... Eta kuskuseatzen, hasi. Claro, frigorifikoa zabaldu da gozien aukan. Eta orduan ikusi nitu nolako Madalena ontzi batzuk. Bai. Eta hor zauen, tofi antzerako edo karamelu antzerako... Bai, eta zan hori. Eta zan, etxien indiako salda, bera jarri zauela hor, gero aizoskailuan sartzeko. Eta jan nagoenien esan, hausta, karamelua. Eta nese gazia, eta gutx horienen, ni horatzen naiz, hasi ginenean, lehenko denboraldian egin genituen. Etxean egindako horrelako pastillak egitea ez da zaila. Azkenean da, ni gaina, lehenko froga egin nuen... Dara ondo txikitzia, ez? Bai, da, zuk egitea zerbait oso konzentratua lapiko askarrean, barazkiak bota oiaskoa ero haragia nahi duzuna, denbora euki egosten da gatzasko, desente bota gatza. Eta hori, gero nik iten duana, inbeharrean pastillatxoak iten duana da, poto batean, kristalesko poto batean, etxean daugat. Eta horrek? Isos gaiuan. Eta ez da isosten. Claro, gatzasko dauganez, ez da isosten, ez da geratzen gogor holan... Krema bat bezala geratzen da? Bueno, gogortxo, baina goiarakin atara alda. Eta hori erabiltzen dut, dilistakin barritut, koiarakada bat. Egin behar dute haragia saldan ura botatzen dut, eta haragi horri saltzan iten duan edo zerri botatzen dio koiarakada bat. Paella bat egin behar dut, 2 koiarakada. Espadukat salda eginda, askarraldea. Eta hori isosgailuan botatzen da. Bai, eta inalduzu bakarrik barazkiena. Horre inalduzu oiaskoana, haragiana, ero barazkina bakarrik. Eta barazkina izango zen, zuek hartu lako apioa eta olaban zapore potentea dukaten barazkiak, gero ondo egosi, ondo birrindu, ur gutxirekin, zazkenien nahi dugu, hor, lapiko askarrean sartu guztia, dena erabiltzea, ez botatzea zer. Ze ur hori, urtsu atera bazaigu, gero pastilla urtsuak atako zitzaizkion. Orduan, nahiko lehorra egin, gero birrindu ondo, eta, batzuk egiten dute, holako isotza talak egiteko olako moldeetan sartu, eta isosgailuan erolako bat erabili, baina esate izuet, gatzasko botatzen zaionez, ez da urtzen, ez da isosten. Ez da zetan nahi gor geratzen, orduan, hori aukera da. Ze normalian, honek eroste dituzuenak eta dendetan, aukitzen da bena da, gatz pila bat. Nik antzematen dut aukela gatz pila bat, eta orduan, nik eroste ditut beti, horik, esaten dauenak, uneko 50 marra, baino gatz gutxi hau. Baina alatabe gazixak egoten die. Berez hor gatz puntuekin eta olako gauzak erabiltzen bozue, bai etxian injakoak, bai erositxakoak, kontu zauki guizio, horiz, gatz kopuruaken. Eta ni baiten duana gero dilista gero babarrunak gero iteko garaian, osorik jartzen ditut barazkiak hemen, egosi, eta gero barazki horiek, atatzen ditut irabia gailuaren potora, botatzen diot olako olio erre bat baratxuriaekin hor, birrintzen dut, eta gero berriro bueltatzen ditu. Orduan, ez da ikusten, hor ez da ikusten barazkirik, ez ezer. Eta tomate saltza pixka bat ere. Hori umiendako, ez?
Nire amak itzen zabena da... Txura da, guk etxean beti jan izan ditu ikusi, ez dakit, eta... Ikusi barik. Niri dilistak eta ez jaten gustaten, txikixan nintzenian. Eta nire amak itzen zabena da dilista purea. Hola, dana nastuta. Orduan, gero ja, hasi ginenien apurtxoa geixau, hasi zan eitzen, hori ez, erregoz itxa dauzen barazkixak eta txiki itzen. Da, orduan gero ez zinun antzematen. Nik onartu dut behin baina hori hautan, niri dilista gehien gustatzen zaizkidan moduan da purean. Beste errezeta bat iruditzen zait. Oso asko gustatzen zaizkita, eta etxean bakarri baldin banao, dilistak baldin badaude hartu, berotzen ditu, poteoan birrindu, eta izugarri gustatzen zaizkita zait. Eta dilistak jango nituzken nik, gure etxean, ez dizut esango astero, baina 2 asterik behin gutxienez, ero birritan jate ditu. Berez astero janbidan gauza, lehenko gunean ikusita goen bebai, nutrizionista baten kontuan Instagramen, jalin bidiela hastian 2-3 aldiz. Dilistak, ero lekaliak? Ez, lekaliak. Google etxean lekalien 2 aldiz gutxienez jaten ditu. Pezatzen esaten zinula, hori ez lekaliak, 2 astetik behin. Keba. Gure etxean 3 eta 4 bebai, eta gaur etxean hartu eta umeek eskolan bazkaldu badute, ez da egun batean, babarruna bazkaldu dituzte. Gabean esaten diet, afaltzeko dilistak arrozarekin, ze dilistak arrozarekin proteina osoa bilakatzen da. Hori plater bakarra izan da. Bai. Bai. Hori bai. Eguerdian purea jan badute eta esaten diet, arratzalde gauean barazkia jateko. Ez, purea jan dugu. Purea jan dugu eguerdian, da orduan oin aita barazkia berriro, ez. Bueno, kontakotzu truko bat. Bota. Beitu, hemen gatza. Piper beltza. Bai. Irakiten jarri. Bai. Eta segitxuan goixian ekarri dutenak. Hemen. Se goixen etorri naz txorin edera. Aila! Zer zoaz, dilistazu? Oso, jo lehen jarri du, nik ez da nire asmakizun hau, parkatu, bentzeo niratzitak gidoira. Eta gidoia errespetatzen zabitz, ez da? Bai, ez, oso profesionala gara eta kasu iten dira beti. Beste zuan utzeko du, ze hor daukau beste zu bat, eta, honek hemen jarraitzuko dau, gutxinaka. Lekaleiz patata botatzekoa? Ze badaude jendea badaula, patata saleak eta patata gabeko. Ni beti patatia. Beti patatia, vale. Beti gustetan gazuri ez? Nenaz patata salea izan. Ni patata eta arroza, nire amabe bai botatzen zatzen arroza. Eta patatak eta arroza baiko zertako dan truko ona? Potoltzeko. Eta potoltzeko eta gazi geratu bazaizkigu. Ni pentsatzen gazandako kuminoa eta ereinotza. Gazi geratu da zerbait hartu, botatzen diezo dilista batzuei, babarru batzuei, patata batzuk, patata horiek, zurgatu ingo dute, beraien dago gatz pixkat, eta orduan jaitsi ingo dute. Otarrenxekin jarraitxukot, eta orduan gogoratzen dutzut. Inbideguna da, buruak, hemen berakatzapur batekin eta ardo apurtxo batekin kosinatu, da gero, ona bota, da, kosinatzen jarraitzuko da gorre. Eta gero atara ingo ditu sorti. Bai, gero atara ingot. Bere zaporea, bere sustantzia hor botatzeko, eta gero atara. Hori gero, kendu ingot, bai aldozue hasieratikin eta horrek 45 minutuak edo 50 minutuak egoten dian dilistak, honek barazkixekin, otaraizka buruekin bai. Baina nik, oinguan ez dotein. Beraz, barkatu, gordeko buruak hemen. Hemen gorputzak, hemen... Horrek, azalak kanpokoak, eta hemen gorputzak. Gorputzak ero botako ditugu, marmitako baten botatze dozu, egaluzia bukaeran. Bestela, gehiegi egosiko die, da hori lehortu ingo die. Hemen burua. Hori, honekin berdin. Gero bukaeran gehitzuko ditugu. Eta listo. Dilistekin, badakizu etenak osasuntzua diela, azkenean, burdina daukate, potasioa, zinka daukate, zuntz pila bat. Orduan, eta nik uste orokorrean jende gehienari dilista bada zerbait gustatzen zaiola. Nik uste baietz. Nik uste lekalien artian, uste dala... Maitatuen ere izango da. Nik uste baietz. Eta gero, aukera dagoela, beti esaten dana, ez? Nahi izan txorixuazekin, saieskiarekin da. Edo barazkixekin, hori aparte egosten ditugu beti horiek. Niri hori, akordatzen az, nire amak itxen zitxula aparte. Osa hori ez, aparte egosi. Beste alde batetik egosi, bai. Bai, eta gero, unibertsitatean eta joaten nintzen, taperra jaten eta holanda lagunen artean, hori ez, taper desberdinen da probatzen. Eta nire lagun batek itzen zen, dana batera egosi, eta horrez hausen gozo-gozuak, potoluek bai, baina gozo-gozuak bai, Bai. Bueno. Ez. Bai, hoixe dagoela gozoan, mesede. Eta akoratzen ez bai, hor taper...
Txoin, tapergunian, Bai. akordatzen az, batek eramaten zaben, olako kosido bat edo zan, Madrileko ez dakitzen Madrileko kosidua edo... Bai, edo txitxirioekin erolako nindakoa. Bai, txitxirioekin eta nire etxean beti sopa, fideo sopa eta izan da gauza bat fina. Eta horrek eramaten zauen hotzian, horako kristoneko koipia aukiten zauen goixan, eta gero mikrobuin labian sartu da hori ja desegin itxen zan. Baina ikusten zinun hori taperra hotzian, da esaten zinun. Ai, ama, zujaten zinun nire etxean salda beti izan da, faltzeko lan gauza bat, arima berotzeko, garbia, bai, eta ikusten beti salda hori, da eroten zaben bastian behinero, eta zaten ene. Mercedes, salda egiten duzuenean edo zer gauza olakoa, espadakizue nola kintzen dan gaineko goipea, utzi ostutzen. Urrengo honean ukiko zuolako geruza txuriska bat, gogorra, lodiagoa behintzat, kendu hori beti. Ez que nik pentsetan hori jendiek guzta bitan jakola, horregatxe jartzen dau. Ba, gixen hola kendu, baina, Aiko ipetzu. Hori da, lagun bate, bai, nik dilistak eta babarrunak eta bain potekoak erosten ditut. Baina potekoak ez egosita daudena, baizik eta horre beste potekoak txorixoak indadanak entartzen dina. Horrek nik... Bueno, a ver, nik egisa esan sekula zitxu proba, igual probatzen bozu da honak egongo die. Nik esaten dizut, horregatik nabiz, probatu ditu dalako eta ikusi ditu dalako. Bai, lagun bat neukan eskalatzen jote ginenean kanpora jute ginenean, ni beti kozinatu ikena benan. Eta bera esan, hone potokoak eta, bera, babarrunak eta behar zituen. Karo, baina, potoko horre, lehenko eta holako txorixuan da, holako geruza, koipe geruza potonte bat. Gainean, jateko eta oso biziak, zian, azkenean, babarruna jan beharren, ari zinean jaten, zin, trapua? Ez dakit, hango este-beteak eta ari zinean jaten, eta gaina gaziak eta izaten zian. Ni potoko dilistak, edo potoko garbantzuak, edo babarrunak erostean aldeko naiz, baina hauek egosita daudena bakarrik, garbian. Ezer gabe hartu, eta gero zuk barazki batzuk frijitu pixkat, kipula pixkat, tomate pixkatero, eta egin da daudenean potoa bertan ustu, baina hone, ja egosita saltzen ditana eginda daudena, platera bukatuta. Baina horre bai, izan bidie kalitatezke oneskoak, ez? Badausolako kontzerba batzuk, dira supergasixak. Holan, eta gatzpila botatzen dutziela, eta holan, kontzerbantie bai apur bat arraruak. Beraz, etxien aukitzen bozu egositxa, ondo. Bestela, hori aukitze bakarrik lekalia, ura eta gatz apurtxo bat. Eta gero, konserbatzailea, igual, hori ez egoten da, azido zitrikoa dara eskenean, limoizukua izango basan, bezala. Hori da. A ber, nik uste dut, merkeena eta oberena da, lekaleak zuek etxean. Erosi, beratzen jarri, eta kozinatu. No, ez merkiaua, hoi bai. Bai, eta osasuntxuena, bai. Merkeena, osasuntxuena, eta ez tala kostatzen ezer. Babarru batzuk egitea da munduko gauzarik errezena. Benetan, hartu lapiko eskarrean sartu babarruna garbantzua nahi duzuena, kipula bat, azenario bat, porru bat, olakon bat. Egosi eta gero, hartu, barazki horiek atera, birrindu, beste irekin aldi bat, eta inda daude. Eta egiten duzunean, eintzazue kilo batekin gainera, daukazue 10 razio. Eta gero, iso eskaiban sartu hori zigorren lagunak itxen daben bezala? Ez, baina egositakoan, nik etxean kilo bat egiten dut, eta gero, 2 taperratartzen ditut hortik, bat oskailuan gertzen da, beste 2 izosgailura doaz. Eta gero, inda dauzkazu, eta hori desizoztu, eta jatea besterik ez dago. Gatz gutxiago, zuek emondiezue egosketa puntua nahi duzuena, ze Nikolako potokoa jan izan ditut, bateo matolan hortza galtzeko modukoa. Bai. Bate, ies egin die. Eta dakizu gaina, bertako ekoizleak, hemen araban badukagu, bertako garbantzua, babarrunak eta dana. Kooperatibak eta hola nintzen da bienak. Nik uste dut, ez dala kostatzen hainbeste, eta bestia bai, nik ulertzen dut oso komodo dela, eukitea olako, eta olako latan bat etxean baldin bako zuen, momentu estualdi baterako, bale, baina oituratzatez hartu horrelako. Euskalduna gara, eta Euskalduna kozinatu iten dugula, letxe. Hori da. Bueno, platera zelandoian. Digistak itxen, hemen jarri dut berakatza. Orduan, ontxe jarriko ditut. Buruak? Honek buruak, kozina bigo ditut apurtxo bat, eta kozinatzen dienean, ardo txurixa hemen daukat. Ardo txurixa, nik jerezekua edo hau manzanilla. Bai. Olako ardo ondu bat. Eta orduan, hau botakotzat, komendau ginun, honek bia dauela alkola evaporatzeko, alkola lurruntzeko demoratxua, baina
Hau ez da izango umiendako, hau guretako, helduendako izango da. Eta umiendako, bai. A ber, ez pentsa, olako zerbait jaten duzulako umea moskortuko zaizuenik, ez da izan bat alkohol gorputzean sartuko diola. Siestia goxua hua izango dabe. Ez da gutxiago ere. Zelen, bueno, gure garaiko nik zenbat historia entzun dut, zenbati hartu eta txupetea bustitzen zutela Bai, likorretan eta ez. Patxarretan, era euskal zertan, da umean lasaia loiteko. Eta holako egitzun ditu. Eta txikiak izan gainean, eman digute urarekin astuta ardo pixka bat, eta, bueno, eskara hain gaizki ez dakit, ez? Hori egisa izango da. Zautu dut nik hori zautu dut, eta kafesnia. Txikitan guri, kafesnia txikitatik kafesnia bat eziguten. Esne asko eta kafe gutxi, baina guk, bueno, kakao edariak eta gure etxean ez ditugu ezautu. Guri, kafesnia. Haikik egin bilo, kafesnia hartu bizu, armozetan. Gaietakin, gaieta Maria. Betikuak. Nire justo, nire lehengusina Elenek hartzen zauen garagardua hori alkohol barik dana. Badoz bat, 0-0 da alkohol barik dana. Bueno, alkoholik ez daukana bapez, eta bueno, nire osabaitorrek ez dago alkohola eraten, orduan hori, bueno, ez dago alkohola, ardagoa bai, baina zerbezia garagardua hartzen dago alkohol barik, ez dakiz egatxik. Eta bai, txikitatik batzutan esaten dut, ai, eman apurtxo bat da, gustetan gauen zaporia. Da guk esaten ginen, honek, 18 urte beteten dagoenian. Ikusiko zu. Garagardoa ez da zerbait olan, ez? Nik uste garagardoa ume bat, ez dut infroga inoiz, ez? Baina ez daukar lan zapare bat esateko, garagardoa, ostra. Nik uste dut, lehenko gunean esaten ginen, barazkixekin gertatzen man moruan, azkenen imitazioa bai. Orduan, ikusten batzu zuri olako gauzak eraten. Bueno, hemen txigortuko dugu espeziak. Orduan, jarriko kurria, plan, iruko jaradatxo edo, eta kuminua. Vale. Kuminua, 2. Vale. Eta joango gara, bakitzu espeziak eta normalian txigortu inbidiela. Eskenean usai atarateko. Eta eskertzen dute beraiek. Hori da. Eta hemen gero botako bai limoizukua dozue bota edo ospina. Eta horrek eman gotzabe bai beste bizitasun bat. Bagizu negatik guztia Davidek haitu behar izan zituela dienak eta ez dienak, ez? Zeba? Hainbat eta, bueno, sare sozialetan, ea nola... David Muñozek, pentsatzen David gure montadoriak, Dani. Muñozeta zitzeiten, hain kersta duna, David, txikitxoa, hori. Pakete bat dala korrika, ez da, maratoi bat 3 ordu eta piku izan, zer Pedrotzen mutia. Kosinatzen zerbait, ero? Pakete, ni baina txarra bat da korrika bintzat. Sukaldian, igual hobia, baina... Ez pentsau. Horrek ez dauko programa, eta astelenetik ostiralera ETV-en. Hori da, esan isilduko. Horrek, antzak kritika, jendeak idatzi zizkion ez da, astakeriak esaten, baina nola dilista batzuek otarrenskekin ez dakitzen da. Nik, jentea, ez da, aspertu egiten da, ero? Bueno, ez pasaizu gustatzen, etzazu egin errezeta hau, ero etzazu probatu, ero ez da izer, baina nik uste munduko errespetu guztia behar dela, ez? Olakotan, jentia zer ez, eta ia da sare soziala baukate hori pixat txarra, ez? Ez que sare sozialetan... Ze jentia ze askarra ematen duen, eurra. Da zirikatzaia, da gainera, kosinatzen, ze adibezuk itzekiten badozu, fizikan inguruan, pentsau, fizikan inguruan igual jende askok, ez daki. Kosinan dana da aditua. Orduan, zuk itxen bazu, ez daki, gauza bat da, itxen dozu, desberdin, ez? Hartza dozu errez da tradizional bat, guk hemen 2.0 itxen dugunak. Hori, interneten itxen bazu, entzunbiko zuna. Zeola, igual, batzuk tortilla, patata tortilla, ez? Da, batzuk botatzen dutze, hasta que pipar berdia, pentsau. Zerako, nola botatzai pipar berdia? Eta horrekin ematen dutze. Eta hori askotan egusten da, gero, sartzeza olako leku batean, aukera goten da, idaztero, komentario zure eritzia emateko, eta jendea, nire herria da, dilistan jaia daukagu gure herrian da, hori ezin da ino zeiz da, nola ezin dala, inalda, nahi duzuena. Ez berak jango ditu, ez, eta beretzako, astakeri bat irtzen zaitzula, errespetu guztiarekin izan, nik, hori hona dago, nik enuke egingo, nik ez dago egingo da. Baina, horti, hori, izaro abeslaria txorienen izan daukagu, eta berak, pixka gurekin hitz egiten da, Txoin ezigor, mostin bitzut, minututxo bat, ze, hamen ja, gelditzen da horako... Zapore bomba hori bota behar diozu. Igual erdixa. Bueno. Venga, erdixa. Vale. Erdixa bota dut bai otarrenxak, eta hau geratuko da, apurtxo bat, berotzen, infusionatzen, ez honen otarrenxken buruak, eta gu joango gara bitxartien ja, 3. sartaginekin.
sartagin hau erabilikot, zestau beste basekin juko. Orduan gero dana, dana kasola berdian joen bidanez, hemen ingot. Vale, hau da, hemen doa gerra oin, ez? Bueno, gerra. Piperminak, alegia. Botako, gurina, biko jaraka da. Eta hori urtu ingou. Gero, tomatia, eta gero, pipermina. Orduan, eta bueno, eta gero menda. Berez, pipermina. Zenbat? Iru noski, ez, piperminen belarritakoa jarri duzunez, iru. Belarritakoa ez, koiarra. Koiarra parkatu, iru. Gero horrela jarriko du hau, izerdi malko batzu botako ditugu. Eta horrekin nahiko. Ba, ze zabizen esaten izaron inguruan. Esaten, hau eitzaldu. Puesan, Euskadi Gazteara, podcastera joko onara, ez? Hori itzegin zauen gorrotoan inguruan, edo sare sozialetan jasotzen dauen gorrotoan inguruan. Berak hemen aipatu izan zuen, berak, bueno, lehengo diskata zuenez, izo abesten du, erderaz, euskeraz, eta hizkuntza berdinen da hori. Eta, entzun behar esan zituela, nola abesten zuen beste hizkuntza batzuetan. Da hori jendia esakon gustaten. Batzuk ezitzaien, euskeraz abestu beharko lukela bakarrik, eta ez da izan, da olako gauzak haitxu behar izan zituen, ez? Eta berak esan du, nik nirea musika bakarri da. Ez pasaizu gustatzen, ez entzun. Ez entzun. Entzun jente arraro da munduan zer, da Rosalia tolako gauzak entzute ditu, entzun hori. Rosalia, entzuten bozu, erderaz, omen dan abesti bat, igual ez tozu ezebe ulertzen, askotan, meme asko dauz interneten, horrek ez dagoela erderaz itxen. Bai, ez tozu entzun inoiz olan, gero jarreko zutolako abestirik, da, bueno, erdera da, berak esaten dagoelako, baina ez jaku ulerten. Zeiken da, zerrau. Zerrau baino, ez da itxe. Baina hori tipa, katalana ez da? Da, katalana, bai. Erderaz abesten du. Erderaz abesten, bueno, erderaz, katalanez badauka abesti bat, eta ingeles ez bai. Baina erderaz abesten dagoenian, batzutan, hori ez da SBS ulertzen. Bueno. Izaroi dana ulertzen jako. Oso ondo. Ez, egia da, orduan, nik uste dut dena esaten du. Zuei agian, guk hemen prestatu duen zerbait, zaizu ondo gustatzen, errezeta horan esen utkete ingo, bueno, zuek moldatu zuen erara, egin zuen erara, eta ez bazaizu gustatzen, baina errespetoz, nik uste gauzak errespetoz. Edo, idatzi txorien abildua eitb.eusera, eta idatzi zuen proposamenak baitu, nik errezeta honei ingonotzan hau da, ingonotzan bestia. Bueno, gue bai, beti pres gauz ez, entzuteko gomendixo desberdinak, baina gomendixoak beti errespetuz izeten dienak, ze batzuk esaten daue, igual, hori ez, Davisei, badauzka hori ez, Michelin izarrak, badauzka jatetxe baten 3, beste baten 2, beste baten bat, badauzka pila bat, da... Martinak gehiago dauzka, gure Martintxo... Hori ziur bai, Martinak 13 dauzka, uste dut, hortik ez da izan baina, bueno, kosinatzen oso aditua dela, ez? Eta azkenean, bueno, ez mutil. Eta hori, 16 urtetatik, kosinatzen ibili da, eta jendiekin zabenien errezeta hau, zuten, zuk ez daukazu ideei, ez dakizu kosinatzen. Orduan, bueno, gauza bada, zuri ez gustatzea da, zuk igual, desberdin ingo zinula gauzak, baina beste gauza bada, kosinatzen jakitia, edo ez. Bueno, beraz, gure, 3. prestakuntza, prest, gurina, tomatea, piperrinak, eta menda. Haue bai, barrura. Hau bitxia da, mendana azkenean, bueno, eta gehienak guk ez daukagula, hori esatu da, askotan esatu, kulturala da, Guk hemen gutxi erabiltzen dugu menda, bakarrik, ez dakit postretako eta holan, baina herrialde arabiarretan eta ohitura handia daukate menda erabiltzeko. Bai hori, ja. Eta asko, dena botatzen, eta benetan, ikutu berezi ematen diola, eta gehiago ero gutxiago gustatu alzaizu. Behanik animatzen zaituzte probatzera olako gauzak. Azkenean, bueno, errezeta bat, erabat aldatzen da, espezia bat erabili, ero beste bat. Eta beti esaten duguna, espeziak ere baili bar baituzu, Gaur Patrik hemen zan da, bueno, 2 koiarakada kumino eta 3 kurria. Etxean ez bazarete oso espezia zaleak, ero, egintzazu aurrena bat eta koiarakada kurri eta bat kuminoana. Eta ikusten bauzue? Bai, gutxinaka jolasten. Eta jun gehitzen, jun sartzen ze, bestela espezia batek? Gehitzia erresa da, kentzia zaiagoa. Bai, eta espezia batek errezeta bat ondu inaldizu, ero popatik artera bigaldu. Oso gozua. Oso gozua. Komentzitu desauzu, ez? Bai, benetan. Hau nahi jonbi gara, hau apurtxo bat garbitxu biot, gero arrantzain biot, eta buruak kenduko itxut, eta esebe, minutuz baten, hemen gauz. Bueno, hemen daukau plop-plop, kendu ditut ja, otarnaizka danak, baina ez piperminak hor ikusten dituzu. Hor, gabiz, igeri. Guri begira dauzua. Goxo. Bueno, marbitako bat basan moruan, jungo gara, otarnaizkak gehitzen, eta orduan ingo die, gizatuan beruaken. Patrik, aldera bat, zu indian egon da zaude? Bai. Handi listabe jaten dira.
Olako antzeko zaporeik eta ez tozuan probatu ero, holan, ero... Olako antzeko ze, espeziakin eta bai. Espeziakin holan, bai, baina holan, berezi, ero... Bai, itxen dagoena da, nik etxian jati itxutolan sopa moduan. Bai. Eta han itxen dituzte lehorrauak, zehan itxen daue ogixakin hartu, eta holan igurtzi da, edo arrozakin naztu da, holan lehorraua, asko ez be lehorraua. Osea, ez dituzte sopa moduan jaten. Betu ja joaten die kolorez aldatzen, hone bustanak eta hori, zerbitzatuko menda apurtxo batekin. Eta gero hemen, dilista eta zaipatuta bakizu daudela batzuk laraina kolorekoak, oie dira dilista dienak zuritutakoak. Oie, digestiorako eta hobea erresabat dira azkenean. Horrek segitxuan itxen die, gainera. Segitxuan itxen die, eta hori esan behar nioen, kontu zibiltzeko hoiekin, ze bestela segitxuan purea bat egiten. Bai, desegin itxen die segitxuan. Eta lehen aipatu gula, purea esan da, aztu zaibetu, purea egiteko oso ona dira laranja hoiek, eta hoiek azkenean zuntz gutxio emango digute, baina digestiorako erresabat dira, eta haize gutxio emango digute baita. Hala ere, kumino bota diogu, eta kuminoa bakizue, espezia moduan oso haizeentzako eta, gaina ondo geratzeaz, gaina oso goxua geratzen da. Bai, ematotza hori puntu exotiko bat, hori nire amama Juanita ipasau jakon joen zala bere betiko dendara, eta nik uste itxizion horako dilista larainak. Eta dendakuak esan zaten, Juani, erosi dilista batzu da, probaizu. Eta orduan nire erosi zitxun, izan beti moruen da horako argamasa, arralbatxo isuakin, ez dakizetan igai amama. Hori ez da horan jaten. Pure iten dira, segituan pure iten dira. Esaten botasun nire amamai, hori koko esniakin, eta gero kurri apurtxo batekin, eta arrozakin, da esan kontuz nire amamai. Jun txakurra pasietzen. Hori txakurran dako jana igual. Bueno, hauia, eina dau, orduan, ingo duguna da, zerbitzatu. Guk, kasunetan, sopa bat, izango basan. Betiko dilista guriak, ez? Bai, betiko dilista guriak. Nera itxai, sopa moruan guztetan gako, baina sopa, oza... urtsuak, oso urtsuak. Bai, Eta beste danak izaten gara, beste danak etxian, krematxuak. Hau garbitxu bihot, apurtxu bat. Ni gustatzen zainen asko sopa moduan, salda moduan erateko da, babarrunen ura. Babarrunak egosita daudenean. Ateratzen dan salda lodi hori gainean nik urtsu egiten ditu etxean, gero hartu hori katillo bat atera, eta horrela erateko, da... Bueno, hau botako, menta apurtxo batekin, menta osto apurtxo batekin, eta nik aukeran bakizu botako notzala fraudot eta ezauen oso pikante. Bez, botako nauen oliba olio mina gainetik. Baina gaurkuan, ingozu probatzia holan. Galdetu barri zuen gainera, ea nun dauden piperminagar kontrolatu dituzun. Ai ba ez, hemen ikuste ditut bi. Bale, bi. Hiru dauzta. Hemen gure dilistak otarretxekin. David Muñoz, erara. Patrizianak, nok esautzen du David Muñoz. Zein da hori. Horko aurreko guztiak, Patrizia Vitali esautzen dute. Bueno. Hau, bero, Patri? Nik ingo dana da. Tarrainskak indirenez. Asturias aldian da, Galizia aldian da, itxe itxuste olako berdinak, otarretxekin eta berdinak. Babarrunak etxirlekin jatera oituta gaude. Eta zerbait fina dala, iruditzen zaigu. Hau bebe, oso nagoe. Oso ona, Oso, benetan. Zoriona David horri. Ontxe zoriona Patriziai. Bai, Patrizia hori, zoriona Patrizia hori. Eta nik ekarri zuena, turroia sobratu zaizuela, lasai, hemen daukazu errezeta, hori baliatzeko. Bueno, aurreratu bezala, turroi budin bat egingo du. Hau da, turroi flana, ero zerbait azkarra. Eta, hor zuen apaletan, ero eskinean batean, ero jan, ero bukatu ezin izan duzuen, turroi atal hori erabiltzeko modu bat. Errezeta hau egia da, txokolatezkoarekin inalko zan, eta bigunarekin. Gogorraekin, nik uste dut irabaia gaiu ona izan ezkero, zerbait lortuko zala. Baina aukeran, hau berez egiten duguna da, honekin, bigunarekin egiteko. Nola ingo dugun errezeta hau? Esnea epelduko dugu pixka bat, beste ontzi batean, arrautzak, estia eta turroia naziko ditu. Horri esne beroa bota eta birrindu ingo dugu.
Gero karamelu bat ingo dugu azukrea zutan jarrita, karamelu hori erretilu batean, labeko erretilu batean jarri, budinaren asketa parrua sartu, eta Maria bainuan 40 minutuz 170 gradutara labean erreko du. Gero atera, eta hotza dagoenean, intxaur batzuekin, esne gainakin, ero nahi duzuenakin, lagunduta zerbitzatu. Esne gain arrotuakin. Noski. Hori bai, lehengunean esaten zinezuk txal muturra baia geroz eta gutxio ikusten dela. Eta ontxe bai, jatetxita da joten zara, eta dana dio postre modernoak, baina batzutan botatzen da falta arrautz flana esne gain arrotuakin. Niri hori, pentsetan munduko gauzari onena. Eta lehen esne gain arrotua denari jartzen zitzaion. Hori bai zara, guk izaten ginen jatetxetan horrelako gozogileen mauka bat esne gainarekin, eta berdin zan ze postre, menukoetan da normalean, menuko jatetxetan da. Artuta, venga, budina, gazta tarta. Batzu bai, aukitzen da bolan txokolatesko krema bat, eta da, hori esne gaina arrotua, bolan txokolatesko kremia gainetik da horrekin dana. Dana. Natia, flana. Eta ero, apainjo ero dana. Gazta tarta, dale. Guk hemen budi normal bat ingo genuke, esne hau, enpeldu zatik inbarduan, gehien gero esti hau, eta ondo birrintzeko. Esti hau nahi duelako gero disolbatzea. Baina bestela, guk budi normal bat ingo genuke, esne hontan limoia sala, kanela, vainilla nahi duguna hor infusionatu. Kanela edo, ez? Bai, kanela hori da, infusionatu, eta horrekin zapore hartuko zigun. Gero, arrautzekin eta azukrearekin nahaztuko genuke, eta labera. Baina guk nahi duguna da, hoxe, turroiaren zapore hartzea. Orduan, jarriko dana baita egiten da karamelua. Errezta hona da, hori soberaikinak aprobetxatzeko, etxien ontsak gabonetan, errege gabara arte, igual gabonak kontsideratzen die, baina, berez, olako gauzak nik etxian behintzat jaten die, 24an, 25an, 31an, uzarriak batian, eta errege gabian. Errege gabian da gero, igual, urrengo eguneko baskarixan. Baina jendiak eroste itxu, igual, azaroan, supermerkatutan, eta joaten zate da, dendetan, da egoten di olako errege opilak, polboroiak, turroiak eta olako gauzak, egoten dira, hori, isa iraietik. Orduan, jendiak eroste itxu, igual, azaruan, eta gero pasatzen dago, azarotik, otxaiera arte, egunero jaten. Bai, benetan, nik ezagutot jende pila bat. Turroia, gustatzen zait, eta jaten ditut, eta erezkero, baina gero eta gutxo, etxean, azkenengo urteetan, uste dut, konpota beti egoten dara, gero, neharrebak egiten dituen pasteltxoak beti egoten dira, baina turroia azken urteetan ez du erosten, ze, gero, puzka bat jaten du, baina gero anibiltzen da, bueltaka, hainbat denboran, da azkenean, horrelako errezeta baten, esan genduela, hemen ingenduen txorienen, olako iasko istar batzuk turroiak inden eta beteta, eta erabiltzen dituzu, baina hor daude, enredatzen da. Nik guk etxean 3 gauza. Txokolatesko trufak, polboroiak, polboroia gainera oso berezia dien batzuk, eta gero panetoia. Eta hori jaten da, horrek 3 gauzak. Ez da, ze batzuk eukitzen dago, turroiak, turroi saliak ez gara etxian, beraz inoiz ez da sobratzen, ze inoiz ez da erosten. Baina, egoten di, turroiak, beste batzutan horrek ardosko roskillak eta olako gauzak. Hor polborianekin eta batera egoten dira. Gauza desberdinak eta egoten die, lagun batzun etxetan gurien, ez da goiturerik. Turroien osagai moduan, beti bakizu estia egoten dela batzutan, tartean, orduan, azukrea bota beharrean, oraindik turroi ikutu gehiago izateko, estia botako izkio, 3 koiaraka da, beldurga botako dio hemen, eta honek osatuko du. Eta hemen karamelu egiteko ikusi zu estiot, inongo likidori batzuk, limoi zuku tanta batzu botaten izkiote, nik horrela, lehorrean utziko dugu, eta noizean behin, ez hartu goiara bat, ez hartu ez zerremen. Hola, noizean behin olako buelta batzuk egin, eta beroarekin, jungo dana, gure karamelu urtutzen jungo da, eta erretzen. Eta erabiliko du, molde, nahi duzuen moldean, oinarria. Hau da individuala bebain. Horre, txikietan egiten dira, baina horrek jenteak ite lako erabiltzen ditu. Nik etxean, nire ama gainera dauka bat, flanera bat, baina handixa, eta ez dauka laban sartzekoa. Dauka hor lapikoen sartzekoa. Tapakin datorrena eta horrek. Hori Maria Bainuan inalda baita. Maria Bainuan nire zen lapiko askarrean. Lapiko askarrean, hori dauka, eta nik etxean dauka tolako, handi bat,
Eta euskara, Madalenako da erabiltzen dana? Bai. Da horre itxoitxut nik flanak. Oio. Madalena nontzixen. Ba, nik horre, banakakoak ez, ni naiz oso sale hauenak, eta banakakoak sekulen nituen ningo. Ez? Ez. Bueno, gero zugai aldozu bat, bi, hiru edo lau jan. Osea, tamaino kontua. Baina hori da, raziokoa, azkenean. Raziokoa. Bueno, esnea itzaldu du, ja. Kontutan izan hemen esnea oso beroa ezingo genukela bota, eta botatzekotan pixkanaka, ze bestela gure arrautzak ingo ziren moztu. Eta beti esnea ona bota. Hemendik horra OBS ze moztu ingo zan. Eta orduan, birrindolan pixka eta arrautza, turroia. Lehen esan duzu estixana eta berez turroian jatorrixa ez da oso argi, eta inobesek ez daki, baina dakiguna da Grezian, aintzinan, itxen zala ba olako gozoki bat, fruitu lehorrekin eta estixakin. Da hori ematen sotzen kirolarixei energia gehiago izateko. Bai. Beraz ez dakit turroian arbasua dan edo ez, zauen gauza hori, baina berez esaten dabe bai, 15. mendian Alicanten hasi zala turroia itxen. Ze hori ez, Arabiatik datorren gauza bada, da jatorri musulmana daukan, hori ez, gozoki bat. Bai, nik uste, azkenean gozoki arabiarrak eta zautze dituzuena, badakizu horiek fruitu lehorrak eta estia eta asko erabiltzen dute. Orduan, eta hor Alicanten egon ziren, Arabiak egon ziren. Orduan, seguru jatorria hor daukala herrialde arabiarreterik, islametik datorrela, eta... Zango da, poste arabiar baten urruneko zenidea edo turroia. Ero umie, bera, hangoa. Hemen, ez da aitor aukera daukasun sartzeko, baina hemen, ikuste zuen, ja, pixkanaka nola urtzen doan. Hasi da. Era hemen puntu ezberdina daude, bakizue karamelo bat izan alda rubioa, horiska erolan, eta ero beltzagoa, bai. Oso beltza ez, eta kontuz, karameluan erredura, beto ni, atzo erre initzen, bai. Bakizu, karameluan erredura dagoen erredura txarrena. Zukaldeko erredura txarrena. Ze hau, erortzen mazaizu hemen, jarraitu egiten du jaten. Ez da, ura botatzen, ja, ostutzen hasten da. Hau ez da ostutzen sekula. Eta urrazpien jarrita ere, ala ere, zuloa eta beria egiten du. Da nik ikusi duan erredura txarrena zukaldean, ikusi dut olioarekin, ikusi dut urarekin. Bai, ez da broma, ez da broma. Ba, hemen, utziko du irakiten, eta holako, kebeltz antzeko bat ateako zaigu, eta ero, oinarrian, jak. Baina horrek ez da usalto itxen. Erredura txarra da... Erredura erortzen mazaizu gainera, gabe, zoan da, pum, Patricia, etzizu inoi, gaur... Ez. Bueno, hasi daigun ondorutien. Ez, holakoak ez. Baina, nahi gabe, erortzen mazaizu gainera, bai da oso txarra. Eta orduan, hau da, ona, labea, 170 gradutara daukat, eta, bitu gurui programa juten hasi zaigu. Eta nik nire hitzak zeituan jate ditut. Ikusitzut. Individualak, individualak ditut. Hala, hauek dira onak. Eio. Hori da, etxian ez dago solako, baina txorienen bai. Bueno, etxian beholakoak egite ditute, hauek etxekoak dira. Honen, etxeko moldea dira, eta hauek etxian, eta horrela erakusten dizuet nola, ze jendeak, agian horako moldeak dauzka, badaude aluminiozko batzuk horrek erabilita botatzekoak, horrek erabiltzen baituzu, erosten baituzu egunen batean, hoiekin inbardana beti laban bat hartu, aurkitzen baduzu. Inguruan. Platertxo bat atara, Patri? Bai. Eta hauek, benetan, inditut, nik pixka bat gehiago utzi eskero labean, hobeto egongo ziren, baina daude krema ez, urrengoa. Eta hori izango zen, betiko, gure... Ontsi falta da hori, ez negaina erratua. Ez negaina gure sopur bat? Ingo dugolako txorieneko magia holande, eta ez negaina gertzea? Bai. Bat, bi... Wow! Tan! Eta ez da denbora joan, bitu ni hemen jamol karamelua erretzena izan. Txak. Bueno, hemen daukazue gure turroi pudina. Olen soberakinak ondo aprobetxatzeko. Otarrenskak sobra jatzu? Indi jistak otarrenskekin. Turroia sobra jatzu? Eizu flana. Hori da, eta soberakinekin hori bai, kontuz, osasun zu eta ondo goteko. Por si acaso, Ba, espa. Hemen ingen duen forra bat, ez daizu nola zegoen lehen hortu da txupatziana bat, osua? Ingo beste baten. Gaur ez? Gaur ez. Venga, a ver, pato. Horren ez nien egin gabe.
ez negain gabe, lehen jolan. Bakarrik, zelan dagoen. Egunen batean hartu eta budin bat jaten dauz, eta hemen, zulotxa bat badauzka, hori da irekin egin duelako, eta hori gaizki dago, ez dago irekin behar lagu. Zelako dau, superfina, supergoxua, oso krematxua, eta dauka, almendran saporia turroiana, dau, ikaragarri, ona, zelako menu politxein dugu gaur, Vitali, ona gara, ona gara, dilistak mutnialak eta ere, daunok, eskerrik asko, bihar osteguna, 2.0 eguna, torri gurekin, eta gozatu. Agur.